Hendaiak ikastola berria izanen du, atzo gaueko bileran 17 hautetsi alde agertu ziren 14 aurka. Dirudienez, suprefetak balidatu du, bertzen azetzen bozkan emanen, haintxeur balidatu du bide bat. Eta bertzalde, Kanboko Salvador ikastegi honek, Seaskaren ikastetxe historiko honek laguntza berezia lortu du Gipuzkoako Aldundiaren eskutik. 600.000 euroko laguntza aldu nagusia Seaskako ordezkariekin bildu da Kanbon, osoki berritzen ari diren ikastegian 350 ikasle daude. Pena merezi duela uste dugu auzolanean aritzea euskaldun guztion eskubidea den euskarazko irakaskuntza bermatzeko. Alde hortatik Holande presidentari dei egiten diogu euskararen alde lan egin dezan eta ez aurka, eta baita Eusko Jaurlaritzari ere emandako hitza bete dezan orain arte espaitu bete emandako agindutakoa. Eta Gipuzkoar gehiago egonda Kanbon Tolosako ikastolako ikasleak bertan daudelako.